ondotorria guztioi, errogatiba egunean Urkiolara. Alkarregaz, jaunari eskerrak emonez, otoitza egingo dugu. Eta sartuko gara santutegian, letania abestuaz. Alan ba, aitaren, eta semearen, eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna errukizakigu. Jauna errukizakigu. Kristo errukizakigu. Kristo errukizakigu. Jauna errukizakigu. Jauna errukizakigu. Astiro. Amizek. Eta ondo etorri Arratiko parrokietatik erromez etorritako guztioi. Baita beste leku batzuetatik gugaz bat egitera etorri zarenoi. Bienvenidas y bienvenidos quienes os habéis acercado al santuario de Urkiola para esta celebración. Venimos en rogativa a este precioso rincón que nos invita al encuentro con Dios, en la creación y en la fraternidad con la gran familia cristiana de Arratia. Bederatzi seme alaba, familia bat, da aurtengo gaia. Kristau familia baten izatea, bizitza osoa, evangelioaren baloreetan oinarritzea da. Eta hauze da, Arratiako kristau familiarentzat gaur eskatzen duguna. Maitasuna, zerbitzua, eskerrona, alkarbanatzea, parkamena. Gaurko ospakizunak, korpus bespera honetan, indar barritu gaizala jaunak ogi zatitzearen konpromisoan. Familia baten onartu ezina duguta, seme edo alaba bat, behar izanean egon eta besteak despilfarroan bizitzea. Guztio bat eginik, gogotsu abestu dagigun. Zer alkarturi, biztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Egindagigun maitasun bide zabalargia, gure artean lagunduz beti, emonez eskua eta ogia. Guazen alkarturi, biztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, zerutik jatzidan ogi bizia, izan bedi zuekin, domekatan, damu otoitza etorten danean, presaka hariniketan batzutan ez deutzegu garrantzi nahiko emoten une horreri.
Geur astitzukagoz, denporea daukagu, Jainkoari parkamena eskatzeko eta bere parkamena jasoteko. Don Bittor, obispoa, gero ez daukagu gure artean, residentzian dago. Don Bittorrek beti izaten eban Jainkoari parkamena eskatzea arreza da. Jainkoak dana entzuten dau eta ez dau erantzuten. Baina gure artean parkamena eskatzea batak besteari eta parkamena eskaintzea opatzea gatzako egiten jaku. Jainkoaren errukitik eskatuko dugu, gure pekatuen parkamena eskatuko dugu, abestuz. Horritxoan daukazue otoitza eta parkamena eskatuz egingo duguz bertso biak. Zabaldu egizuz jauna, zure errukizko ateak, eta askatu gurega, pekatuaren kateak, barka jauna zure, Semeon utzegiteak. Barkatu eiguzu jauna, egin dugun txarra gaitik. Barkatu baita egiteko, itxi dugun ona gaitik. Eta ez gaitezan aldendu zure biderik. Errukiaren aitaren izenean, zamartasunaren amaren izenean, Jainko onaren izenean, nik zuek pekatuek parkatzen deutzuedaz. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jai handia danez guretzat, aintza abestuko dugu, hemen daukagun otoitza jarraituz. Danok. Bedeinkatua zu, bedeinkatua zu, bedeinkatua zu. Bedeinkatua zu, gure jabezarata, bedeinkatua zu. Bedeinkatua zu. Bedeinkatua zu. Bedeinkatua zu. Bedeinkatua zu. Gure artean zagoz, bedeinkatua zu. Bedeinkatua zu. Bedeinkatua zu. Bedeinkatua zu. Bedeinkatua zu. Malkoetan pozgarri, bedeinkatua zu.
egin dakigun otoitz. Izadiaren eta historiaren jainkoa, eskerrak aurten be, Urkiolan batzen gaituzulako. Otoitzean daukaguz gure herrietan hildiranak, gure familietan geixorik dagozanak. Lagundu guztioi, Eukaristiaren eta elkartasunaren ogia gure artean banatzen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ogi batanez, guztio korputz bakara. Eukaristian hartzen dugun ogiak, Kristogaz eta gure neba arrebakin bat egiten gaitu. Jaunaren afaria ospatzen dauanak, ezin dau bizi behar izanean dagoenari eskua luzatu barik. San Paulo apostoluak Korintoarrei. El cáliz de nuestra acción de gracias no nos une a todos en la sangre de Cristo, y el pan que partimos no nos une a todos en el cuerpo de Cristo. El pan es uno, y así nosotros, aunque somos muchos, formamos un solo cuerpo, porque comemos todos del mismo pan. Jaunak esana? Jerusalem, ospatu egizu jauna, Zion, goratu egizu zure jainkoa. Zure ateen morroiloak indartu ditu, zure semeak zure barruan bedeinkatu ditu. Zure mugetan bakea ezarri dau. Gari maminez ase gaitu, bialtzen dau lurrera bere berbea, eta haren hitza bizkor eta arindoa. Durante todo el curso, en la catequesis y en familia, hemos profundizado en el Gure Aita. Es la oración que Jesús nos enseñó. Gertatu gaitezan, Jesusen berbak entzuteko aleluya abestuz. Jesukristoren barri ona, Mateo deunaren liburutik. Aldiaretan, Jesusek onan esan eutzen bere ikasleei. Zuek, onan egingo dozue otoitz. Gure aita, zeruetan zarana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure errainua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emoiguzu gaur, egun honetako ogia, parkatu gure zorrak. Geuk ere gure zordunei parkatzen deutsegun ezkero. Eta ez gu tentaldira eroan, baina atara gaizuz gatxetik. Jaunak esana. Ezkerra zuri
Bidean etorri gara. Arratiako herrietatik eta arratia ez diran herrietatik be. Urkiolaraino. Balientienak oinez. Asko autobusez. Amaikatxo kotxez. Eta urten, famili bat ere bai, aita semeak, aita seme alabak, bizikletaz. Bidean etorri gara, Arratiako herrietatik, y también tenemos entre nosotros jóvenes de la Fundación Arribide, de religión, sabéis que son del Islam, pero que comparten con nosotros este día y están aquí con nosotros en la celebración. Bidean etorri gara, baina gaurko bideak badauka aparteko gauza eder bat. Gure bidea da, gure bizitzaren irudirik ederrena. Gozainak be, oraintze egindabe idazki bat, Pentekostean, eta salmogilaren berbak erabiltzen dabez. Bizitzarako bidea erakutsiko deustazu. Bizitza eta bidea. Eta bide honek daukan aparteko gauza bat, hauxe da. Alkarregaz egin dugu. Alkarri lagunduz. Hau ez da lasterketa bat, ia noreltzen dan lehenengo, edo gitxienez ez heldu akabukoa. Alkarri lagunduz. Hemen heltzea da garrantzazua. Eta horretarako, nire ibilera mantzutu behar badot, apaldu behar badot, holan egingo dat. Lasterketak asko dagoz. Batzuk horbeara be, zuzien areniketan igoten dago. Bizitzan ere lasterketa larregi dago. Umeok be, jolastu olgau beharrean, sarritan irabaztea dabe helmugea. Jokatu, besteren aurretik geratu. Gero gure gazteak, selektibidadean txantxa gitxi, nota hon bat, karrera bikain bat aukeratzeko. Eta beharrean, eta enpresa munduan, eta Euskadi lehiakor bat, eta non geratzen da alkartasuna, eta baztertuak, bide bazterrean geratzen diranak, zelan egin aurrera, zenidea zapaldu barik. Y recorrer un camino cansa. No solo tenemos que acertar la dirección, también tenemos que medir las fuerzas. Y si el camino es largo, recuperar las fuerzas. Y en el camino de la vida, semana a semana, Jesús nos ofrece el pan de la Eucaristía. Lo recordamos en esta fiesta del Corpus, del cuerpo y sangre de Cristo. Gaur, gorpuzti bizperan hauxe dugu gogoan. Astero mesatan edo ospakizunean alkartzerakoan. Hortxe duguz, ogia, berbea, alkartea. Indargarri, bidea alkarregaz egiteko. Argigarri, bidean asmatzeko. Sendogarri, zauriak osatzeko. Berogarri, aldiotz eta ilunetan, gogorik ez galtzeko. Gorpuztian, ohikoa zan parrokitik kanpora prozesioan urtetea. Gube prozesioan sartu gara. Aita santuak be badinozku kristinauak urten egin behar dugula. Entzundakoa zabaltzera, behartzu eta baztertuak laguntzera, zenide arteko gizarte bat eraikitzera. Eta gaurko, Arratiatik Urkiolarainako bide honetan, gure familiak duguz, otoitzean eta gogoan. Ya sabéis que ahora todos los obispos en las homilías tienen que citar al Papa. Luego no sé si le hacemos caso, pero yo también he querido traer una cita del Papa
para esta fiesta del Corpus. Quien celebra la Eucaristía no lo hace porque sea mejor que los demás. Ez dugu Eukaristia ospatzen bestea baino zintzogoak edo hobeak garalako, sino porque se reconoce necesitado de la misericordia de Dios. Jainkoaren errukiaren behar izana daukagulako baino. Hola niño aita santuak, la Eucaristía no es un mero recuerdo de algunos dichos y hechos de Jesús. Es obra y don de Cristo que sale a nuestro encuentro y nos alimenta con su palabra y su vida. Y si en algún sitio podemos aprender a caminar juntos, a colaborar, ese sitio tiene que ser la familia. Pero una familia, como decíamos este año en catequesis a los padres, que pasa de rezar al Jesucito de mi vida, al Dios Padre de misericordia, Madre de ternura. De la fe en singular a la fe en plural. De cristiano individualista a cristiano en comunidad. Bidean etorri gara. Nekean Jesusen gorputza daukagu eta berbea. Bidean etorri gara eskatzen eta eskertzen. Errogatibak, eskatzeko otoitzak, publikoak eta herri moduan egitekoak. Hori bai, ura isurian dagoan iturriari, ura eskatzeak merezi deuala. Eskatu barik be, emongo dau. Jainkoak be, guk eskatu barik, emongo deusku. Gure familiak bedeinkatuko dauz, gure arratia bedeinkatuko dau. Otoitz horretan, alkarrenganako arduria dugula adierazten dugu, eta eskerrak emongo deuzaguz jainkoari, eleiza moduan, alkarte moduan, familia moduan, arratia moduan, bere espirituaren eraginpean bizi gaitezen. Gure errogatibak, gure arrenak, gure otoitzak ez dau jainkoa aldatuko. Errezatu egiten dugu, gu geu aldatzeko. Gu geu aldatzeko. Otoitz egiteak on egiten dauzku. Gure mugak onartzen laguntzen dauzku. Eta uste genduana baino gehiago egiteko eta alegintzeko adorea emoten dauzku, depresioak eta arrokeriak usatuz. Hauxe eskatuko dugu orain, danok batera zutunik, herri otoitzean. Gure ama eta irakasle dan Elizaren alde. Gizatasunean jakitsu izan daiten, eta beste guztiei begirunea izaten irakatsi daigun. Egin dagigun otoitz. Entzun jauna. Por las familias cristianas, para que en su tarea educadora y con su testimonio de entrega, amor y servicio, ayuden a sus hijos e hijas a descubrir la vocación a la que Dios los llama en la Iglesia y en el mundo. Egin dagigun otoitz. Entzun jauna, gure eskaria. Por el voluntariado de Cáritas y por quienes trabajan a favor de los últimos, para que nos recuerden sin cesar que las personas, especialmente las marginadas, son antes que las leyes de la economía. Egin dagigun otoitz. Entzun jauna, gure
Arratiako kristau familia osotzen dugun guztion alde. Espirituak bultzatu gaizala evangelioaren ikasle misiolariak izaten, geure familian hasita, egin dagigun otoitz. Entzun jauna gure eskaria. Jesukristo gure jaunaren bitartez, iezaringo gara eta orain igorreko familia batzuk lagunduko deuskue otoitz egiten. Familia era edo mota asko dagoz. Maitasunean hasteko leku aproposa dira. Bertan bai gabizela alkarregaz. Gaur familia asko batu gara hemen, eta belaunaldi bakotsak zeo zer dauka eskaintzeko eta bedeinkatzeko. Txikienak, etxean, katekesian eta familia mesatan landu daben gure aita otoitzaren postertxoa. Urtean zehar landu duguna, ona Eukaristiaren mailaren ingurura ekarriko dabe. Ia erakutzi atziko gizunari zer ekarri dozuen. Osondo, ipini maitxuen, anan maitxik itxuen. Gure aitaren posterra. Gurasoak. Gurasoek eguneroko ogia, gure aitan eskatzen duguna eta izerdi ugariz eta ardura askoz, familiara ekarri gura dozuena. Ogia, dirua, eskola, etxea, maitasuna, kariñoa, fedea. Eta etxeko nagusienak, aitita eta amamak. Honek etxeko Biblia edo Evangelioa dakarre. Arratiako Elizea, Evangelioaren ikasle misiolariak. Eta eskertu gura dugu aitita eta mama askok egiten duzuen lan handia, lo bakasten eta fedean laguntzen. Y tampoco queremos olvidar el lema de este año. Arratia, una familia con 9 hijos. Cada pueblo con su personalidad e historia, sus luces y sombras. Pero las raíces que nos unen, los valores de donde venimos y queremos seguir construyendo. Esto nos representan ahora, con la compañía de la música, un grupo de artistas de nuestro valle.
Eta horrein bai, meseagaz jarraitzen dugu, bazinien pasako dugu, eta ogia tardabogaz, aurrera hogaz. Aita zerukoa hartu aita zerukoa jainko beti betikoa hartu gure oparia Zenideok egindakigun otoiz guztiok batean Eliza osoaren eskaintza jangoikoari aurkezterakoan. Zutunik mesedez. Emoiosuz jauna zure eleixari eta arratiako eleixari batasuna eta bakea. Horixe adierazoten dabe, ekarri deutzuguzan eskaintza honek. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, onai eta beti zuri eskerrak emotea. Eta geur, arratiatik eta kanpotik etorritako guztiak, famili baten moduan, otoitzean eta eskerronean, posez alkartzen gara zure mailaren inguruan. Gure etxe eta familietan holan manatzen dugu, ogia, jatekoa, maitasuna eta lekua. Gogoan eukigura duguz be, gure maitik kanpora itxi duguzan baztertuak, pobretuak, gure behar izana dauken guztiak. Eta geur, aingeru eta goiaingeruekaz, eta zeruko talde guztiekaz, zureintzari goratzarre hau beti eta beti, kantetan deutzugu. Diran guztien jainko jauna, zerulurra beteri daukaz zure dizdira, osana zeru goienetan. Jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizuz ogita ordabonek zure espiritua isuriaz, guretzat Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol izan daitezen guretzat.
Berak saldebenean eta bere gogoz gurutzera joiala ogi hartu, eskerrak emon, zatitu eta ikasleai emon eutzen esanez. Hartu eixue eta ian guztiok honetatik, hau nere gorputza data zuentzat emongo dana. Afalondoan, bardin, Kadiza harturik, berriro bezkerrak emonaz, bere ikasleai emon eutzen esanez. Hartu eixue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren Kadiza data. Itun barri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak parkatzeko isuriko dana. Egixue hau nere oroigarri. Hauxe da gure sinismenaren misterioa. Hil eta biztu zarala jauna, zu barriz etorri arte, hau dugu hau barriona. Horregeitik jauna, zure semearen erioza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta osasunaren kaliza eskaintzen dautzuguz. Zuri eskerrak emonaz altaran zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dautzugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaizala. Gogoan izan jauna mundu guztian, zabaldurik dagoan zure eleizea. Arratiako parrokiak osotzen daben eleizea. Eroa izuz maitasun osora. Francisco gure aita santuarekin, Mario gure hartzainarekin, eta eleiz gizon guztiekin batean. Pedro Juan, Jesusa, Pedro Víctor, Jesusa, Mercedes, Eukene, Bengoa, familia, Valentín, Pedro Ángel, Javi, José Antonio, Lucía, eta hildako guztiak. Hartu egizuz zure arpegiaren argitan, errukizaki bizarren gu guztiok, betiko bizitzia lortu dagigun, Angoikoaren ama Maria doatzuarekin, apostolu santuekin, agizaldi guztietan, zure adizkide, izan diran santuekin, zurekin batean goratu zaigu zan, Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honegan, zuri aita, jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Etxeko txikienak, katekesiko familiko posterrean ekarri deuskue, nagusienak Biblian, Evangelioan, gurasoak euren izerdiz eta arduraz ogi bihurtuta. Evangelioan entzun dugun gure aita, danok batera abestuz egingo du gurain. Gure aita zeruetan zarana, santu izan bedi zure izena, etorri bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean bere, emoi guzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorra, geu bere gure
lagundu nahi, barkatzen dautzegun. Eta ez guten taldira eroa, baina natara gizuz. Jesukristo gure jauna zeuk esana da apostoluai, bakea izten dautzuet nire bakea emoten. Begira zuelezaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zere gogoa danez, emoio zueleizari bakea, emon batasuna, errege bizizarata, gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren bakea beti zuekin. Emon daigun bakea alkarri. Eta hoxe da gure bakea, Jesukristo gure jauna. Zorionekoak honen maira deituak. Jauna, ni ez naz inor zu nire etxean sartzeko, baina ez aizu bat eta osatuko naz. Kristoren gorputz odolak, amena. Y hoy es una lista larga, pero seguro que alguno me queda por ahí colgado. Me aviséis luego para que cuando pasemos a limpio, corrijamos las faltas. Eskerrak ba, Igorreko parrokia, aurten arduraduna eta Arratiako elizari, datorren urtean Toketainako Arteako parrokiari. Hola, listo, ez da diskusinorik. Bera falta da. Eskerrak Arratiako udalen mankomunitateari, autobusak eta kartelak. Igorreko jubilatuen elkarteari. Igorreko eale, nik esaten dut artisten taldea, hobetu ulertzen da bestela baino. Artisten taldea. Zulaibar lanbide ikastegia, argazki lehiaketa asmatzearren eta gauzatzearren. Arratiako merkatarien alkartea. Gure trikitilari gazteak eta trebeak, Amets eta konpainia. Gorbeialde landa garapeneko alkartea. Tibur argazkilaria.
Baita ere, eskerrak egun honen barri emoten laguntzen deuskuen gure prentza arduraduna, Jon eta komunikabideak. Baita ere, ospakizuna grabetan dauen bideogilea eta lan gaur arrastiaz ja Arratiko Elizaren blogean ja bideoa prest egoten da, bizkor eta ondo. Eskerrak organoa joten eta kantetan egondan Igorreko koruari. Ander Manterola bezdot aiztu barik itxi gure, berak abadeak emon euskun berbaldi argigarria errogatiben gainean. Eskerrak Urkiolako santutekiko arduradunai eta eukaristia guztietan egiten dugun moduan zelan ez, Jainkoari egun zoragarri honegaitik. Geur egureldiak be lagundu duzku. Falta danak esan mesedez, gero, zuzentzeko. Oharrak, abisos. Urteeran, salgai eukiko dozue Eurobitan Arratiako errogatibak Urkiola liburutxua. Hau badakizue agortuta egon zan. Oin urte ingendun, amaitu egin zan, egin dugu zuzendu, barriztau eta osatu. Etorri ezini geratu dan batan bat geixorik edo beste zeregin bategaz, opari batero bateko, benetan nik uste dut, detaile polita da. Hau, mesatik urtekeran, egiko dozuez eskaintzen. Mesa ostean, santutegiko aurreko eskieratan, familia argazkia egingo dugu. Baina mesedez ez geratu danak goian, segero batak beste tapaiten dutzagu. Hasiko gara beti gora, holandanok elegante agertzen gara. Argazki lehiaketa be badozue, animatu eta hartu parte. Sari potoloa dago, 200 eurokoa. Argazkia tarata gero badakizue, pintxo bana eskainiko deuskue, Gorbeialde landa garapeneko alkarteak eta Igorreko jubilatuen alkarteak. Hor maitxo baten prest egongo da, pintxo bana ia guztionzat heltzen dan. Autobusean etorri sarienok badakizue, bueltako orduatatan. Altzustekoak adi, ez geratzeko autobus barik ostabe. Eta besterik ez ebez, geur azkenengo otoitza, uste dut danon artean egin behar dugula. Egin dakigun otoitz. Hartu mesedez papela, hemendik ezue azkenengo otoitza abestuz egingo duguna. Arratiako kristauak gara, familia bat osatuz, Urkiolako eleiza hontan, urtero pozik alkartuz. Sendotu Daigun gure bizitza, guztiok alkar maitatuz. Hausnartu daigun jaunaren hitza, gure bihotza zabalduz. Bizitzan zehar jokatu daigun itzi hori egin bihortuz. Que María, Madre de Familia por excelencia, nos acompañe en nuestro caminar. Arratiako kristau familian, Eukaristia alkarrekin ospatu dugu. Orain, guazen gure familietara eta erein daigun maitasuna. Gogoratu, kristau familialez, konpromiso bat hartuta daukagula. Evangelioaren ikasle misiolariak izatea. Alkarrekin, egun eder bat igaro daigun. Jauna zuekin, bedeinkatu eta lagundu gaizala gure jainkoak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak,
Agur, Jesusen ama, Virginia maitia. Goazen jaunaren bakean, eskerrak jangoikoari.